joder, Jon, biziaiz, ze poza, ikustea, naiz da bideoz bestalde izan, gainera sasoiko agitan prope eginez. Tira, ire puntuan erantzuna eta ia seituan egoteko aukera diagun. Oraindik ez dut hartu aspertzeko beta, biskiak nera abe bat, zarata ta festa, batetikan moketa, bestetik kroketa, ukelele kazuela, gainera trompeta, nahi dekenean pasa, giro zagoketa. Nahi dekenean pasa, giro zagoketa. Tira, nik erronke erronen soka, Zumarratik pasaian txora, luzatuko dut, han Zumarragar ilustre bat eta lagun mina bizidalako, Gorka Ganuza. Apatxo, ia laster ardotxo bat hartzen diagun hemen herrian, eskuminak familiai, topuntua. Birusa zer da gaitza, edota kontrola,